Bueno, hau txikori belarra da, eta txikori belarra dena da botika, bai? Lora hontatik hasita, eta, bueno, lora honen aziei putz egin izan diegu askotan, Edo ostiko. Ostiko. Zelaiak honekin beteta daude, honen ostoak erabiltzen dira infusiotarako, baina hori gaurkoza bereziago bat egingo dut, bai? Sustraiak erabiltzea. Kasu honetan ez dit bildurrik ematen, sustraiak erabiltze ditugunean desorekak sortitzak egu ekosisteman, hau da landarea galtzorian ipintzeko arriskua daukagu. Kasu honetan ez, honekin zelaiak eta zelaiak ditugu beteta Euskal Herrian. Orduan, hau da landare bat, hemen gerra ostean kafearen krisia deitu izan zitzaionean, kafea ordezkatzeko erabili izan zen. Orduan, ikusten da honek ze izerdi du, nolako latex badu, zuztarrak berak badun bezalaxe, Bai, egia da, bai. Beti jolazten gara honekin umeta. Bai, eta ikustezu honek zen badaukan, hau berdetan, hau atzo nera izpakatera zidan, eskerrak berai. Orduan, bueno, izerdi hau. Osi ezaket? Bai, prozesua litzateke lehortzea, eta, bueno, lehortzeak ikustea bere desabantailak ditula behira, hemen onjoak jodio, Orduan, hau ez dut erabili behar. Kontu zibili behar da horrekin. Bai, lehortzerakoan, karo, osorik dezakegu, baina erresagoa da lehortu zatikatuta egitea. Orduan, behar dia, bueno, kimatzeko guraizak, aurrela zatitu izan banu, erresago lehortuko litzateke. Bai, nik irudia ikusteagatik ekarriet. Hau, atzo atera eta egun hauetan euria inda, behira ze xamur, ze errex, goxo-goxo, zatitu, eta hau lehortuko dugu leku ilun batean, kartoi baten gainean. Hori lehortuta gero, hola zatikatu egingo dugu. Orduan, hau belardendetan saldu ere egiten da. Gertatzaiguna da, honek familia botaniko hontan asko ditugula. Hau barazki bezala ere atxikoria gaur egunean badukagu. Hau kardabere ere bada euskera, txikori aitaini lilia, txikori horikatxa, izen asko ditu. Egia da, eta rasakun ofizinale mota hau ez dugula aurkitzen salgai, baina honen antzeko bat bai. Txikoria deitze zaiona baita ere. Propiedade aldetik berdinak ditugu. Orduan, zer egingo dugu? Hau txikitu ondoren eotu. Eta hau dago, eotua, kafea eotzeko errota batian, eta eotuta gero hauts zatitua inda, xigortu egiten da. Eta xigortuak ematen dio halako kolore hau, bai? Orduan, hau da, kafea egiteko erabiltzen zen. Hau da kafea eta hau da txikoria. Begira, hemen jatorrian ze ezberdinak ditugun, bai? Biak. Bueno, biak prestatuta, hau edia edariak. Orduan, ikusten da, hau ze errex nahastu dezakegun. Izugarria da. Orduan, hau nola etxan bai izango kafean ordezkoa, ez? Baliabideik etxanean, kafea gutxi zegoenean, kafea esaten da gizengarri bezala erabiltzen zala. Hain mingotxa izateak ere laguntzen du, orduan, bueno, hau da lapikoan iten zen, amonak iten zuen kafea, ez? Bueno, ari nahastu iten zitzaion txikoria. Gaur egunean zergatik ari ga berreskuratzen? Bueno, ikusten da inulina izeneko zuntz bat dagoela hemen oso interesgarria gure esteetarako, zuntz prebiotiko bada. Eta garbitu egiten du horrek? Oso garbikaria da. Lehenengo esaten dugu hau garbikari badala gibelarena, bai? Baina gibela behazuna eta hortik behera esteetara iristeko gai da. Orduan, garbiketa sakon bat egiteko gaitasuna badu. Ikusten da baita, estemeeko bakteria onak, onuragarriak ugaltzeko gai dela, zuntz prebiotikoek hori egiten dute. Hortaz gain kaltzioa xurgatzen laguntzen du. Jende asko ezin du hainbeste kafeina hartu, ez dio honik egiten kafeinak. Orduan, hori gutxitzeko erabat bada, zaporeari uko egin beharri gabe, bai? Orduan, hau besteri gabe egingo genuke bertan ipini kafia, eta txikoria bertan ipini. Nastu egingo genituzke biak erdi eta erdi. Kopuru berean. Hori ez badeguna, kafea maite badegu gehiago, ipini txikoria gutxiago. Eta norbaitek esate bait, nila kafean pare hartu dezaket hau. Eta txikoria hartuko dut, eta txikoria hau. Eta zaporez? Bueno, gombiat zaituztet. Maiten zein dan zein? Zuk esan dirazu nahiago zenula. Horrek kafea du. Hau da kafea. Eta honek kaferi gabekoa. Urte osoan hartu daiteke edo udaberrian? Udaberrian berez komeni da. Eraginkortasun aldetik udaberria gustatzen zaigu, baina urte osoan har daiteke, bai. Beroa dago, Bai. Baita, badauka... Egin berria dago. Badauka, izaera dauka, Izaera dauka. Kafea hona da, Nahi duzu probatu aldatu bakarrik? Noski, bai. Nahi nola kafea etxaian gustatzen, ni bia berdin hartuko nituzke. Iruitz zaizu kafea dela? Kafe zaporea? Eske ez baitu, nik kaferik edaten ez dakit. Garra da, hori gero hausua behago egin zait. Eraman gaitago? Beira. Bai, eraman dezakegu, bai. Bueno, utziko dugu bertana. Bai, oso ongi. Utzi lasai. Ze ona,
Lehenengo ingo deun produktu hau, etxea garbitzeko erabiliko du, kumun garbiketarako, sukaldeako erabili daiteke, eta baita lurra garbitzeko ere. Bueno, enbutuak ingo dugu, urduritasunak ez du laguntzen apunteiakin asko, eta hemen daukau ospin zitreko bat. Hau da, etxean limoia edo naranjak eta bar kontsumitza ditugunean, azaloiek organikoa bota ordez, egin dezakegu ospin zitreko bat. Izango litzakela botatzen. Bai, bota. Usaindu nahi baldin Bai, eta usaina iristen da, Bai, oso sakon ez usaindu. Baduka. Eta zenbat, kantitateak, gutxi gora bera, zenbat egingo dugu gaur? Gaur ingo dugu, litro azpitikan egingo dugu, ontzitxo bat, bai, gutxi gora bera, ura kantitatea ondiena, alkohol pixka jarriko jo, eta ura nerdia edo ospin zitrikoa. Hau beha ospin zitriko hau erabili izango nuke baita ere kontsumoako, Edateko? Bai, edateko baino gehiago, entxaladak eta gozatzeko. Goxatzeko. Bai, orduan, ospin zitriko hori 14 egunez mazeratuko genuke ospinetan armairu baten barruan, pare bat egunetik behin ontzila astinduz, eta ondoren iragazi eta listo eukiko genuke. Ospin edangarri batekin eginezkeo, hori kontsumitu dezakegu entxaladetan, eta benetan zapore oso goxuak ematen dizutela. Hori alkohola da, ezta? Hau alkohola. Beraz, bota diogu ospin zitrikoa, ura eta alkohola. Eta azkenikan, botako jo bukatzeko, arbol delte olio esentzial tantatxo batzuk, eta honekin egingo duguna da baita ere, lehendikan ospin zitrikoakin eta daukan akzio desinfektante hori edo, egingo dugu baita ere honekin lagundu potentia hau izan. Desinfekziorako. Bai, gure platoa garbitzeko nahiko izango da kantitatea, guzta? Bai. Nahi baldin badezu, garbitiko dugu. Nahaztu pixkat eta erabilaldi bakoitzean nahaztu eta eta listo? Beste edozer bezala xe. Eta hau, horrela kontserbatu daiteke? Bai, eta gaina denbora luzez kontserbatzea, Guk egite ditugu kantitate handi xamarrak eta gero juten gara ontziratzen behar deun bezala, baina ikusi dezu azkenean ospin zitriko bat prest eukidezkeo, momentutxo baten egiten da nazketa guztia. Eta usaina benetan ez dela desagradablea. Ez da desagradablea, ez da? Hori etxetik ez dute usainduko, baina botazazu guk usaintzeko. Friz egin, eta gero trapu bat edo pasa gainetik, hoi bezala, ez da? Bai. Ez daukagu. Ez. Eta desinfektatzen du, garbitzen du. Bai. Eta batez ere hori kumun zuluak eta garbitzeko oso ondo juten da, eta hori usainare bai benetan ona gelditzeala. Bai. Ondo? Bale, oso. Erabiliko dugu gero. Eta hau? Eta hau izango litzake hortzetarako pasta bat. Ara, hori ere bai, Bai, hortzetarako pasta modu desberdinak gaude egiteko, badia baita ere, hau egiteko erabiliko duguna da. Bustintxuria alde batetikan, hemen daukat infusio bat egin da, hemen dituzuen beste sendabelar guzti hauekin. Ezkaia edo tomilloa, hiltze usaintxua, salbia, azeri bustana eta menta. Bai, guztiak ere... Azte usai festa dagoen. Bai. Bueno, eta hemen bertan, noski. Bai. Zio goxoa. Horrek edateko gogoa ematen du, Edateko ere bai, bere kontraindikazio batzuk eta izango litzuzke, segun ze belarrek, baina bai, edateko ere bai goxua. Hori, ahorako baitare desinfekziorako eta entziak handituta izan ezkeo eta olako prozesu entzako, ondo datozen sendabelarren infusio bada, orduan, bustintxuriakin batea lagunduko dugu pasta goxo bat egiten. Hasiera baten, hori, igual, probatzen haste ganean pasta desberdin hauek. Hasieran desberdina denez, agian desatxe egina egingo zeu, hasieran ohitu arte? Ohitu arte, bai, eskerrik asko. Hasiera baten izan daiteke desatxe egina, baina egia da gero denborakin ohitzen zehala, bai, zaporiak bai zeuk nahi modukoa jartzea duzkazu, belar desberdinak erabiliz, eskaia baldin badagin gustatzen zaizuna, eskaiarekin bakarrekan egin daiteke. Eta hau izango litzake, masatxo bat bezala egitea, lehorrikan utzi gabe, bustin lehorrikan utzi gabe, eta ondoren gehituko genizkioke, kasu honetan propolioa, eta olio esentzialak. Eta hau momentuan egiten da beti hortza garbitu behar diren aldiro, ala egin dezakezu... Gorde daiteke, ez da? Aste osorako edo... Eta hilabeterako, bai. Ondo itxita gorde ezkero ondo kontserbatzen da, bai. Orduan, honetxei gehituko genizkioke, ez dakit oso itxura hona egin hartzen, presakin eta, baina. Propolio pixkat gehituko genioke baita ere, aginetako minentzako eta ere propolioa bera oso ondo juten dela, eta gero, menta tantatxo batzuk,
Hori zer da, zaporerako edo baitu bere Eta baita ere, ezaugarriak ere? eta baita ere desinfekziorako. Desinfekzio. Oze usaina atera duen. Bai. Eta oain... Hori naztu, ez da? Anixa, bai, nazte baldin baizu, ondo? Anixo honek ere bai, Ba, usaina dauka. Ba, Maialen, Benetan, orain ez, baina gaur gauean hortza garbituko ditugu honekin. Orain ez. Ez dut prozetxo bat, orain ez. sartuko dizuet, nahi Bai. Begira. Garbituko Oso ditugu ongi. eta esango dizugu. Zer moduz, ondo. bai. Ondo ikuste zaitut, nahasten Bai, eta dana, ikusten. hau izango litzake horrelaxe, eta gero hortzetako eskuila bertan, hau ontziratuko genuke, etiketa hau beti, eta erabiltzerakoan, iriki, normal, busti eskuila, garbitu eta itxi. Eta daukazue puskateako... Ze ona, Ze ona. Hau ere eraman egingo dugu horra. Bai, zer da, oea. Baitu, hauxe, eskurrekin egindako gixak, Vale. ogi antzekoa, Hauxe da eskurririna? irina bai. Ados. Eta daun nahaztuta gari irinakin, zati, beraz ez da altzetan, Ados. baina horrekin lekezu kureiak eta... Hau ere egiten duzu eotu, ez da? Txikitu eta eotu errotatxoan. Errotatxoekin, bai, hori da. Vale. Eta dago da batzu pikantiekin, beste batzu kurkumakin, beste batzu curry. Gero dagozu hemen pamplina, gero izar zurixa, dala una sukulenta. Ados. Gentia gortuetatik kendu itxen dau, eta Bai, nire nitzako markurtuko, beste gauza bat landatzera, hau eukitza. Hau eukita. Izar zurixa, esan duzu. Bai, estelaria vulgaris. Eta hau? Eta honek dia zunak eta aliumak. Zunak? Bai, Ara. albar dauta. Eta aliumak bai die, berakatzea, euskaraz berakatzak. Eta batzu dauz nahaztuta, eta bueno. Bueno, nondik probatu hasiko egingo dugula, esan dugu, nondik hasiko gara, zer egingo lehenengo dugu? enbiote, olixo apurtxo bat bota... Bai, bota jo da. Egin, prestatu, bai. Gatza ere badugu, Arren hazen pasetan. Izar zurixa. Izar zurixa edo zapabelarra edo... hori Zapelarra? Zapelarra edo esaten Bai, zaio baita zapo ere. bedarra, ero arratoi bedarra, Ero, zatik bertan kogikatzen dira. Ados. Ondo. Olioa. Gatza eta olioekin, listo? Bai, nik uste dut, bai. Buah, Bai. Xabi. Bai. Probatzeko beti prest. Bai. Eta orain? Eta orain, nahaztu Listo. apurtxo bat, eta hartu ogisa, eta Vale. gure gozu ogisa Zer utzian. bengo dugu, ogiaren gainean? Bai, gure gozu ogisa Ja, ogia utzian zemun dagoen. lehenengo. Ba, nire gauzatek asko gustatzezkit. Ego zona hau. Hau Orain, da, salvaje, orain salvaje. egingo nuke, hemen gainean pixka bota, ez da? Hori da. Hau pastelo baino goxoagoa da, Bai. Eta ni hori bastante izan azela, zukalbin, baina... Ea? Ja? Hau Japonen bejaten da. Han jaten baldin bada ona izango da. Venga, dena barrura. Oso nago. Bai? Bai? Oso, Oso. Joder. oso, goxua. ona dago. Bai? Buah, Eta Gainera, izan daiteke, afari baten asiratarako edo adibidez, ez? Hola, gutxo batzu jarri. arrozian, bai. hau eta gero urdai azpikoa, ez da, Xabi? Txuletia, oh. Txuleta, gero. Bai, txuleta. Buah, zoragarri dago, benetan, Bai, une berdura, oso sukulentak diek. Eta Oso zuna, ona probatuko dago, dugu. hau, eh? Claro, Honek ez dugu min gainean probau. zista egingo, Bai, ez da? probau. Probatuko dugu. Xabi!